Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Bueno, atzaldeon eta ongi etorri beste aste batez, denboraldi honetako 3. Gamerauntziko saiora. Hemen naiz irratian eta naiz irratianen eskutik, nazioarteko eta bai Euskal Herriko bideojokoen munduko gaurkotasunaz mintzatzen ga, Lander Unzeta, Aritz Odriozola eta neu Damian Bainabeite, haupa, motila, zer moduz? Hau, arratsaldeon. Ondo, elegante. Bai, ondo. Elegante, ez? Olako egun euritsu batean, bideojokoi buruz berba egiteko, Twitchen zuzenean, eta gogoratu, hau Twitchen botatzen dugu ostegun atxaldetan zuzenean, eta gero FM-ean emititzen da urrengo asteartean gabian, gauerdixan, ez? Aste azkeneko 12etan. Orduan, entzutea nahi baldin baduzue, eskuragarri izango duzu hau naizen webgunean, Gamerauntziko webgunean, eta, bestela zuzenean entzuteko, bai FM ero Twitchen. Orduan, bideojokoen munduan jasotako albiste eta guri interesatzen dozkoen kontuei buruz jardungo gara gaur, eta nire gaitik aurrera. Bai, goazen, albistikaz. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, albistegize berri pozgarrizekaz hasiko dugu. Ze bideojokoen ekimenan da azokan munduen, ezagunena edo garrantzitsuena da edo san bentset E3 azoka, ez? Zoritxarrez, Electronic Entertainment Expoak hainbat arazo jasan ditu azken urtietan. Alde batetik, zelan ez pandemizen agonda, ez? Horra arazo guki da bez ekimen fizikoa haitzeko da beste batzuk, baina, alan dabe, eurretik bizirik jarraitzeko estuta larri ibili da E3. Horren ondorioz, pasan urtien zuzenien ezkendun E3-rik ikusi. Bideojokoen enpresa handizek, bai NBA-esan aurkezpenak, gugamen Gamerautzetik jarraitzu gendu zen, Xboxena, Nintendona ez, eta bestiek. Orduen, olako sasi E3 bat ospatu zala, esan aldugu. Baina, egize da, argi geratu zala, bideojoko zaliek alako zerbaiten utxunie igerri gendule, ez? Niri bentzet E3ko horrek egunek ilusina pioa itxestia, eta falta bota ziren. Orduen, hori zuzentzeko asmoz, datorren urtien Los Angelesko azoki itxulingo dela baiezatu bien, iaz, E3ko datak amaitxu goztien. Baina, asko horregon ginen ez, sinestu zinik, penetan zelan berreskuratu gabe ezingo dabe, baina penetan da bizela moten deu, ze oingoan, pein betiko datak zehaztu da beste, ezta? Eza elkarti oinartin izena antolatzaile albo batera paseko da, bertan jarraitzuko laguntzen eta gozak kudeatzen, baina Rit Pop enpresa arduratuko da E3 antolatzi ez. Beste bideojokuen azoka batzuk eruten da bezonek, badibidez PAX ezagune, eta, ja esperentzi bateki eurek ez. Esan da binagaitxik, ekainaren 13-en irekiko da bezeuren atiek, eta mazazpizen itxi. Baina, jakingo dozo moduen, eurreko gunetan, ospatzen dire horrek aurkezpen handizek, ez? Orduen, ekainaren 11-tik aurrera esan dabe, aurkezpenak ikusteko aukeriko dugule. Ze, agurtarraroa izaten da, baina berez, aurkezpen honek ez doaz E3 gaz batera. Bideojokoen enpresak aparte egiten da biz, Los Angelesen eta hori dana, baina euren kudeaketie da. Baina, esan dugu moduen, ekainak 13 irekiko duzatiek azokiek, eta berritasunekin datoz, ze formatu aldatu ingo dabe. 13-tik 15-era industriako adituei eta kasetari gizeri zuzendute egongo da, eta 16-tik 17-era publiko orokorrari irekiko dutzi esatiek beste areto batien. Hau aspalditzik eskatzen izendan aldaketa bada, ze aurreko urtietan kaosa nagusi izan, ekimen pila egote ziren, stand pila ikusteko, eta sekulako iarak, horre, kastarizek zein publiko orokorrak sekulako arazak ikin bizan, ez, dana jarraitzeko. Beste azoka batzutan, badibidez Tokyo Game Showen hau eitzen izen dabe, eta ikusi da honek antolatzaile barrizek formatu aldatzeko asmo auki dabeila, eta jentik eskertzen dugu bentzet. Baina, hori orokorrien nahiko ilusin eta, oinoko asko falte da irurintzako, baina gogoak azbarri dolako zuzer ikusteko.
Albiste ona da, ez? Berriz E3a bueltatzen dela, bat presentziala. Baina honek ekarreko zuen ustez, beste esan ditugun alboko ekitaldi horiek, Microsoftena, PlayStationek behandu egiten zu, baina horiek zuzenean izatea, ze oraingoa, azken urtetan izan dira dana aurretik grabatuak. Eta ni uste pixador xarma galdu egiten dula, ze publikoan reakzioa ez dauzkatzu, gauzak ondo igual ez zaizkitzu ateratzen, hor xarma badauka, nire ustez, ez dakitena mantenduko duten o ez. Nik izan nuke zengo dutela. Jarraituko dutela orain arte bezala. Bai, grabeta, ez? Grabatuta. Ze hor... Bai, niri bepeni mogozten, bai. Dana oso ondo ateratzen zaizu, gaina gaur egun marketina gainbeste, beti ez, marketina, baina gaur egun nahi dutena dana milimetrikoki kontrolatuta. Bai, askotan, azkenen gurtietan be publikoan erekzio azkinien erosiniko jente izen da bertan txaloka, ez? Emozio eta besteri parik. Baina bai, faltan botako dire, badibidez, gogoratxot, The Legend of Zelda Twilight Princess aurkeztu benien, hor jenti salatak atxaloka, gero Miyamoto agartu zala atxetik, holako guzek, ez? Edo Cyberpunkegaz Keanu Reeves agartu zanien. Nahiko, ez? Gauza berezitxu dire, igual, ez dakitz. Lehen gertuko ikuste esan, ez? Inkluso eren artean. Publikotik oso gertu eta publikoakin interakzio bat zegoen. Ez? Pero goten da, faltan ze... Azte zenean esaten gauzak, en plan, eta dauka 10.000 soldau, eta eta ez da ditzen eze, eta azten da, errepika, japonesen gauza, baina, ez dakit, momentu, baritek esan da, ez? Momentu graziosuak eta hola bentsate emateko improvisazioak ematen da, gero daukuzu, aparte, Devolver Digitalen, bai, hori preparautakoa eskertzen dabe, bai? Bai, ez hori zuzenean eitea... Hori da, baina baldin bada gauza bat oso ortopedikoa, esaten duzu, gero ikusiko, bihar ikusiko ditzu bideoak, ejat importa, ez? Hori, edo bagare joku entralearrak ikusutaz, da listo besteri, pari, zuzeneko ikusi barik, ez? Dai. Ba, ondo. Ia, udan badaukagu zerbait gehiago. Bai. A ber, behatza guratzen zaitugu zuzenekoan, E3az aparte beste konferentziak ere zuzenean izatea publikoakin, baino zail ikusten dugu. Hori da. A ber, Los Angelesetik Bergarara pasatzen ga, eta, berdin. Bergarako udalak, ZTV jardunaldiak egiten ditu, bai, urtero, azaruan, eta bertan, maijoku elkartiakin batera, Gemerauntxia elkartia egongo da League of Legends txapelketa batekin, bai, batez ere hori esan nahi dugu, egia da badagola gero kontutxoa gehiago, komentatuko duguna, baina LoLeko liga txiki bat egongo da, eta hau izango da taldekako formatuan, bai, azkenean, 5 pertsona eta suplente bat, talde bakoitzeko, eta honekingo da ekipo bat. Eta hemen egongo da, konpetizio bat, gertatuko dana urrian zihar. Eta orduan, azaroan, azaroaren 5an, jogalaztuko da final handia Bergarako Zabalotegi aretoan, bertati bertara. Baina beste partida guztiak, aurreko guztiak, etxetik jolaztu lehizke. Bai, orduan, nahiko erakargarri izan lehike, ez? Pertsona batentzat ez da suposatzen asko mugitzia, eta pentsatzen da partida hauek malgutasun puntu bat egongo dela, ez? Adosteko noiz jokatu, eta hori guztia. Orduan, izen ematia irekita dago ja, eta urriaren 7 arte egongo da irekita, kanporaketak urriaren 17tik urriaren 30 jolastuko die, eta gero izan duguna finala, azaroan 5an. Dago irekita, ez, Euskal Herri guztira, kontua da, bai, minimoa, Euskal Herri guztira, inkluso kanpora, ez, baldintza da euskeraz jokatzea, eta orduan, izango esan, esan duten gauzetatik bi gauzetatik bat, ez? Esan duten lehen komentatu duten beste gauzatxo hori. Orduan, beste da Minecraften Bergara eraikitzia. Orduan, ez da Bergaran egitea Minecrafteko mapa huts batian, baizik eta egin duguna, Gemerauntxiak egin dabena izan da, mapa bat sortu, orografikoki Bergarako mapa osoa hartzen dabena, bai? Bergarako mapa topatzen baldin badozue interneten, ez, nola dan Bergara osoa, baserri, mendi eta guztiekin, hori bera sortu dugu Minecraften, Minecraftek dauzkan mugekin,
eta bertan, edifizio emblematikoenak edo garrantzitsuenak egiteko aukera egongo da, edo baita bakoitzak nahi daben eraikinean laguntzeko. Eta hau egin daike era kolaboratibo batean, eta hau egingo da urrian ziar. Datak ziren urriaren 3 aurrera okerrez baldin banago? Horixe, datorren astin zabalduko dugu, zerbitzaritze eta parte hartzeko aukeria. Eta gero asmo hori da, ez? Azaroan 5 loleko txapelketigaz batera, egin dizen lanak ez, eraikinek, bestelako lekuek, orkestie edo, ez? Indan elkarlan horreri garantziz emoteko, eta bakoitzak enda bezen lanak erakusteko, ez? Lako aurkezpentsu etxi asmoa. Hori da. Eta gero, azaroan 8an egongo da hitzalditxo bat, egongo da bena geuke game anauntziak, eta izango da seminarixoan. Eta dala Bergarako areto bat. Eta bertako, gaia izango da utopia, euskaraz bideojokoetan aritzea ez behintzat. Vale? Eta, ja, imaginatu zeiki, zeri buruz izango dan. Orduan, interesa daukana Game Anauntziaren webgunean eta bestela Game Anauntziaren telegramian topatuko duzu informazio gehiago. Hori da, ez da ikusten duzu moduen apurretanetarik. Txapelketa kompetitiboa, gero sormen elkarlana hor politxe, eta itxalditzuk, ez? Orduan bideojokuri lotute, eusapia atoz aurten Bergarara. Eta gero hori saritxoren bat, eta gongo da, hori zuek ikertu eta animatu parte hartzera. Gure web horrean daukazute informazio gehiago, horrean albisten artean. Eta animatuz. League of Legendseko txapelketa egin da gaude. Bergara, Wolframen. Eta oso ondo atera zen, horatzen naiz. 2015-16. Ez da, demora askar pasatzen da, eta data bat ezin Baina, dut. Baina horrelako zerbait izan zen, eta goratzen da frontoiaren genuen zela. Eta oso ondo atera zen, oso gustora. Eta, aurtengoa berrikuntza izan litzake Minecraftekoa. Damianek esan duen bezala, Bergarako orografia eskalan dago egin da. Ez dakit, bat 4, bat 5? Bat 3 uste da azkenean. Baina, zenbaten gatu zen. Zuk eukibezu kontutan baita, gero Minecrafteko blokea be, xeetasun maila ez dela hain zehatza, ez da. Orduan, igartzen da. Azkenean, bat eskala ere, etzan izango benetako bat. Baina, hor dago Minecraften magia da, eta xarma. Bai, eta Minecraften mugatzen dizuna altura dela. Altura mugarik ez bazan egon, horizontalean mugarik ez dagoen bezala. Orduan, einal izango enun, bat eskala. Baina, muga hori dago, eta horrekin konformatu behar izan gara. Baina, hobeto lan, ez? Ez bat larri izango esan, ez da? Hombre, eraikitzeko zan bat erraza izango, ez? Zenbait gauza, adiz, seminari bat hauek, Damian, oso eraikin handia diala, puf. Bueno, segun, bai, batzu daukaten habilidad. Bagitzaren trebesia, eta gero igual moden kontuak inbe, nik uste dut lagako dugula, ez, gaia, ondo pentsatzen bagatu, eta nahi da benak ikertzia dauka, hor daukuse webian, eta animatu. Horixe da, hurrengo albistera salto egingo dugu. Eta, bideojoko esale euskaldunek ardatz deki izan albistie da, ez? Ze udalerri euskaldunen mankomunitateak, UEMak, gazten ikusentzunezkoen kontsumoari buruzko ikerketa bat aurkeztu dugu, Eusko Legebiltzarrean. Eta, bertan agertzen diren gaizin artien dauzelan ez, bideojokuek, ez? UEMaren 94 udalerrizetako 11.005 gazte inkestatu dabez, LH-tik batxillergoko arte hortartien. Eta, bideojokuen esparruen bi aztergai nagusi eduki dabez. Denbori ez, denbora emoten daben gaztie jolasten, eta zein hizkuntzetan kontsumiten dabezen bideojokuek ez. Eta, argi dauen moduen gazte asko biltzen dira jolasten. Ze 3 gaztetik bik bideojokutara aritzeko ohituri edukitzen dabe egunerokotasunien, ez? Egiz izan nahiko txosten osoa aurkeztu dabe, informazio pilo bategaz, bertan euren UEMako webgunean ikusi leike. Eta holan harin esatearren, lehen hezkuntzako ikaslien 318 murgiltzen da mundu honetan, ez, jokuen munduen, orduen 4tik 3 jokatzen dabe, DBH-ek apurik itxia, 175, batxillergoan 143 dabizinak bideojokuetara, eta izi egunero, ez, 126 ordu erdi, baina gitxia emoten dugu egunin jolasten, baina 117 ordu erdi eta ordu bete hartien, 113,5 ordu bete eta 2 ordu hartien, ikusten duzu moduen, gaztiek tokera dabiz.
Guaino gitxi hau segurunik, baina bueno. Hemen batxetan gabeko ordutan ibiltzi ondo dau. Baina hori ez, danetarik dau, eta genero aldetik datuek eskaini da bez, ze gizonezkoen 89%, jokatzen da bideojokutara, eta emakumezkoen aldetik 45%, datu honek oin temporatxu bet jaso genduzenan antzekoak dizela uste dut, pasan, lehenengo temporaldi zenen gendun Jonez Alduek azorre elkarrezketatxu eta berak kometetan bazen datu honek. Eta, azkenik gaztez binarioen kasuen 43% jolasten dabe bideojokutara. Orduen, ikusten dozu moduen injartxu dabiz, inoz baino gizau segurunik, batez gaur egungo baliabidekaz, edo non jolastu aldalez. Baina, alan dabe, euskerien presentzize oso urrize da bideojokutan, ze inkestatuen 3,5% baino ez dau bideojokutera euskeraz jokatzen. Ez da biez, Wemako txosten honetan ez dire zehazten, ze bideojoku ze plataforma dizen. Baina, suposatzekoa da, egunean behin edo nahiko aurgaztie jolasten da bez, edo nahiko LH ingurukoak horretik geixen jolasten denak euskeraz, igual eskuntza bideojokuk eta alakoak izango direla, suposatzekoa da, ez? Bai. Horretaz gain, Twitcheko kontuek belandu dire inkestan, gu Twitchen egon da, interesanti da, ez, apurbete honetan sakontxia. Eta ikaslien 24% Twitch ikusten dabela, edo erabiltzen dabela adierazten da txostenien. Gehienak bideojokuen zuzenekoak ikusteko erabiltzen dabe Amazonen plataforma hau, ez? Ikasliek ikusten dabe izan sortzaien 2,1% da bakarrik ibiltzen da euskeraz, gitxi da, oso gitxi, zoritxarrez. Baina, beste on bat dau, hau kasu honetan oso gitxi diren arren, ze ikasliek euren edukizek sortzerakoan 3,1% euskeraz eitzen dugu. Orduen hor badau txokotxu bet, gu bentset eskendune askorik ezagutzen, baina ikaslien aldetik ikusten da badabizela. Eta hori ze, esan bezala, txostenak datu pila deko, ez bakarri bideojokuenak, beste streaming plataformak edo, telesaileri buruz, musika plataforma, azkenien gai pila jorratzen deuz, eta txosten osoa zein eskualdekako datuek, Weman webgunien topeko duzu ez. Hala ere hori, importantia da ikustia ze galdera egin dien zehazki. Ze aski hontan, esaten duguna, ez? Jendia ez da izaten konstiente bideojokutara jolazten da bena. Izaten da, logikoena izaten da hori, Fortniteen jolazten da pertsona batek oso garbi dauka bideojokuetan jolazten da bela, baina Candy Crush baten ibiltzen dan batek ez daki. Ez da esango, zu jolazten dozu? Ez, nik ez da jolazten. Ego solitarioan ibiltzen dana mugikorrean, ego tabletean. Hori da. Pentsatzen du ez? Ze horiek, joko klasikoa dialako, kartana eta zea, baina ez? Plataforma digital batean zabiltzen momentutik, hori bideokoa da. Munduan diru gehien mugitzen da bena izan da momentu honetan, kontsumitzaile kopuru handia izan behar dago, hori garbi dago. Baina, bueno, bai, esan duguna, oso interesgarria, nik begiratu gainetik, eta ez da begiratu, zuk esan dutena, galderak zehazki, ikusteko ze matiz egon lehizken, erantzunetan. Baina, bueno, bai. Ez dakit lehenengo ikarketa izangoan UEMaren partetik gutxorara gai hauek aztertzen diala, galdera konkretu hauek. Garrantzia gehiago hartuko zebala, ez? Oine presentzia gehiago gaiak. Bai, hori ere egia da, baina nik datu absolutuk ikustea nahi hauko nuke relatiboki ikustea, hau da, ze evoluzio egon den aurreko urteetatik. Baita. Ze hori, ni benetan garrantzia horri ematen diot, ze bai, agian horrela hartuta ez da datu ikusgarriak, euskeran ingurukoak batipat. Baina, garo, euskeraren kontsumokoak pasatu badia 1%, 2%, zenbat esan dugu, 1%... Galdera berdinak eginda. Galdera berdinak eginda. Evoluzio aldin badago, esaten nahi dago badagoela handitze bat. Hori garaipen bat, eta hori albizteon bat bezala hartu behar da. Hau da, 1,3% da. Horrek esan nahi du, 1%-etik 3,5% pasatuko balitz, 3,5% aldiz gehiago zeiten dela. Orduan, nik uste da ikerketa honek ez duela, edo ez dugula hartu behar definitibo bezala, bai, ondore batzuk atera ditu, noski, baino nik uste galdetegi hau urteetan zeharrein beharreko ikerketa bat dela, eta ikusi evoluzioa, eta evoluzio horren arabera hartu erabakiak. Ze azken finean, urte behin egin dako inkesta batekin, urte konkretu batean, bai, eta ganera hori bideojokuen munduen... Baino, bueno,
Bai, bideojoku mundu ez dugu ikusko horren beste aldaketarik, espadan hizkuntzien kasuen, ez? Bai, Baina adibidez horre joratzen da bez, TikTok eta beste sare sozialak horren munduen argi dau urte batetik bestera sekulako aldaketak egongo dizela, ez? Erabilera aldetik, zein edekon ospegi izen edo azkenien. Bideojokuena bai, espadaben sakontzen batez, ba, guri intereseko dago datuetan, ez? Ze plataforman da jolasten dozue, ez? Solako guzak. Azkenien, bideratute hau batez be, webman aldetik euskerin erabilerara, ez? Eta horretan sakondu behar dela. Hor ikusteko dago, ba, bueno, azken batean gure betiko lana, ez? Euskeri eta bideojoku guztartziena eta ezagutzera moti euskeraz jolasti posible dela. Ba, txosten honetan islatzen danez, oinoko gaztien ardien hor gehiago sakondu behar dugu, da lan gehiago behar dugu. Baina, bueno, gure aldetik ikusten da, ez? Apurka-apurka baga baizela, eta gero eta eskaintza zabalago dagoela. Ze horretan sakontzen dabe webmakoak. Ez da bakarrik euskarazko jokuen kontsumoa, eskaintzie be oso urriz da, eta orduen horregaitzik, horretara mugatzen da horren beste, ez? Eta ganera, eskaintzie urriz izen da, eta oinoko gitxiago jakinle zelako eskaintzie dauen, ze normalien jentik ez daki joku Minecraft batera, euskaraz jolastu aldala, ez? Orduen hori dana ezagutzera motie eta zabaltzie, hori da, emon bierdan pausoa uste honik. hori. Eta bueno, horrekin lotuta, urrengo albistera basatuko gea, ze uste parera etortzen da, eta justu aste hontan, Gamerhauntziko aurkeztu dugu, leheno, aukenun euskaraz dauden jokoen zerrenda, baina alako aktualizazio bat eman diogu zerrenda horrei, diseinu berri bat emanik, orain jolasak akartzen dira beraien karatulakin, horrelakoakin, biztosoagoa da, atseginagoa, erabiltzaientzat. Eta katalogoa berritu ere egin deu, orain sartu ditugu. Orain dipa dauzkagu uste batzuk sartzeko, baina hori egun gutxitan aktualizatuko deu, bukaran. Eta bertan ze agertzen dira, euskaraz jokatu daitezkeen jolasak, bai euskaraz sortuak izan dialako, bai garatzailearekin kontaktua izanik euskaratu dielako, edo bai mod bitartez, modifikatuz jolasan artxiboak, euskaraz jolastu daitezkenak. Berritasuna zer dauka zerrendak, batipat lehenotik esan duguna diseinuaz aparte, orain iragazkiak aplikatu daitezkela. Adibidez, plataformaka begiratu aztertu ditzazkegu jolasak, zein dauden, ze generoen arabera ere bai, lizentzia motaren arabera, adibidez jolas bat ordainpekoa den, debaldekoa den, software librea den. Baita ere adibidez, euskaraketa motaren iragazkia, ez? Esan deguna leheno, garatzaileekin hitz egindakoa dan da ofizialki sartzen dan, edo mod bitarte sartu behar dan, edo euskaraz, zuzenean jolasa euskaraz garatu zuten. Eta baita ere bilatzailea daukagu, beraz nahi batzu zuzenean jolas bat aurkitu, demagun, landarrek leheno esan dugun bezala, Minecraft okurritzen zaizu, Minecraft begiratuko, eta badago euskaraz. Minecraft jartzen duzu, agartzen bada, badagoela euskaraz. Beste bat jartzen bazu, ez dakit, zein izangoten, God of War jartzen bazu, ez da agertuko, ezin izan dugu, ezin dugu hori itzuli eta. Baina, baita ere, garrantzitsua dana, lokalizazio hauetan parte hartuten kideen, izen eta abizenak ezautzera emateko aukera eman digu, garrantzitsua dela irutzen zaigu, kredituak ematea beti, egilei. Eta, hau interesantea da alde batetik, jendea jakin dezan zeu jolas dauzkan euskaraz ibiltzea, baina baita ere, estrategiko ikusi dugu, guk eta komunitateak egiten ditugun itzulpen proiektuetara, jendea animatzeko, ez? Ikusik zenbat jolas dauden, ze jolas dauden ja da itzulita, ze askotan tonteria bada, baina gertatu daiteke, hau da, norbaitek itzuli du jolas bat, zuetzara enteratu eta jolas berdina izia itzultzen, eta izia lan bat hartzen, bai, gustora egiten dezun lan bada, baina aurreztu badezakezu hori, beste gustuko jolas batera. Eta paseaku ganera. Hori pasea Super Mario Bros. Soccer espan hauen, ez? Bi itxulpen dauz, bata gurie da beste sale batekin mana, orduen. Hori da. Hortako kasuetako ere baitere animatzen dugu jendea, gurekin kontaktuan jartzea, bai webunean bitartez, Telegram bitartez, gogoratu, Telegram talde bat daukagula,
gure web horrian daukazute informazio gehiago. Eta hortik Bai, jartu dira bestela hitz egiten. Telegramen gamer hauntxea bilatu eta listo, Hori da, gamer hauntzea Hori da, behiratu, hori da. bilatu eta listo, agertuko zaizue. Discorden eba daukagu zerbitzaria, handik ere kontaktua jarrizak zaitezkete. Eta oso ondo, harritu ninduna, aurrekoan izan zen, bueno, jolasak sartzen ari ginean eta egiten, lana atzetik, iaia 100 jolas daudela, euskaraz ja da. 87 dauz entxego momentu, bai. Beira. Eta aurten errez pasatuko deu, ze gaude irailean, eta nik uste 3 jolas ateratzea ez dala zaila. Ia astero bi joko ero komentatzen ditugu, a ber, ez daukala esetan nola izan beharrik, baina hola Bueno, ia, aurreratuko txuet, 3 gehiago bai egongo dizela, bale? Itxienez. Hori. Bueno, Bai, izin, bai. oso polita geratu da. Amendik eskerrak eman berdizkiogu bingeni, zebera izan da eta lan gehien egin duena. Bai, oso txukun geratu. Eta oso txukun geratu da. Twitchen ikusten nahi zeratenak, orantxe justu fondotik ikusten nahiko zerate. Eta FM-an ikusten dozuenak, Juan Gamer hauntxean webgunera, eta hor daukuzue jokoak atalian goian, pestainan, euskarazko jokoak izeneko atala. Bai, botoi naranja badagoela ustetkiz. Ondo ikusten da, argi ikusten da, bai. Bai, gainera gero aparte dago euskarazko jokoa botoi naranja. Botoi badago naranja, hori da. euskarazko jokoak, sakatu, eta mango zeitu. Hori da, arrogau zerrenda honetaz, osak ondo erakutsi. Hori dago aparte ipinita. Bueno, albiste oso ona, ze 100 jolas gehiago daude, eta horiek indeksatu ertzian eran batera, oso era politean jarri dugu, eta bueno, orain kataloga betetzen jarraitzea behar da. Hori da, eta ez esango dugu, albiztie, Euskal Herriko bideojokuen zerrendi eguneratu dugule esan da, ez? Segidun etorriako tipo bat, Twitterren jarraitzu eskun batek, eta ikusten, joku gehi zaudeko esela, berak einiko joku batzuk euskera dozela, ez? Ze, askotan euskeraz dauzen lan batzuk, ies egiten dozku, eta hori pase da Ibai Baglieto garatzaile bartarren jokuekaz, ez? Ze, lau joku dekoz euskeraz, proiektu txikizi dire, bera bakarrik einikoak, Unity motor grafika erabilitza, baina nahiko interesgarri dire. Life Light, Project Souls, Field Defense eta Coliseum Jump deitzen dire. Eta ganera laurek doakoak dire, guazen apurka-apurken eba duzuen bakotxa zagutxera, ez? Life Light da igual holan handizena, edo potentiena, itxurosuna bentset. PC-erako doako jokue da, bidimentzinoko plataforma eta aventura bat, holako sprite nahiko potologa zen, eta Castlevania itxura bat dekola esan leike. Bai, espoixe betatzen nahi nintzen zutabe horiek Castlevania gordatzei garela. Hemen golburu izango da Gaztelu batetik ies egitea, eta borrokak eta pusliek ikusko goz bertan. Borrokak etorko dira espatien aldetik, holako mekanika simple batzukaz, baina gero, gauza interesgarrezena da, gravitatien mekaniki, ez? Ze hau kontrolatzeko almen aukiko dugu. Horregaz, adibidez, sabaira salto egiteko aukeri gongo da, eta bertatik ibili, eta holan plataformeo apurruete egin. Holako Super Mario Galaxy mekanikan antxapurru edeko lasan bihar da. Hori ditzeko almena argizi zurgatute lortuko dugu, eta gero aparte, beste guzako betxeko, beste ezaugarri, gure personaien ezaugarrizeko betxeko, etxaiek akatute, holako euren harimak zurratuko dugu, ez? Joku hau Life Light, Ibai Baglieton itxio webgunetik bagatu leke, gure webgunean erkutuko duzu helburue. Eta goza barreine pasetan da, urrengo jokuegaz Project Soul. Hau PC-erako dau, eta aurreko jokuegaz, jokuen baliabide batzuk, edo gezinak berrerabilitze sortuniko jokue da. Alan dabe, genera guztiz aldatzen da, oingoan txandakako RPG jokue da. Eta bertan, 3 pertsonaiz osatutako talde bat kontrolatuko dugu, ez? Orduen, azkenien, Final Fantasy-erako borrokak bizitzi izango da helburue. Divertigarrezena edo langizen euki dagoena, segurunik izan da, Paper Mario moduko jokuen mekanika deko zela, ez? Orduen, erabiltzerakoan eraso bat edo abilezi bet, komando moduko batzuk erabiliko duguz, mingiz hau etxeko edo arrakaztagiz edukitzeko, ez? Adibidez, justo joterakoan, botoi bat sakatzi, edo olako hariman botila moduko bat betetan jutie, oinoko mingiz hau etxeko, ez? Gauza desberdin dauz, nahiko osatu ganera, desberdintasun asko dau. Eta, joku txikizea dela esan behar da, ze borroka bakarra proposatzen deu proiektuek.
alan da nahi dozun moduen konfigura daiteke, hori da holako, ez, berezitasune, adibidez, arerioak zu jarri aldozu zenbat egongo ditzen, zentzuk izango ditzen, zure pertsonaien mailak alduzu erabaki, hautatu, ze boteriokiko da izan. Orduan, bueno, hori, ez da holako joku sakona, ez ezebez, baina nahiko berezize da eta merezi du probeti bentzet. Aurrera ingo duguna badozuen jokukaz, da oin Androidera salto ingo dugu, Field Defense deitxundiko joku bet garatu ban honek ibai bagiletok. Eta da Tower Defense jokuen erako itxura eta mekanikakaz, ez? Ba, ikusten badozuen bidizoren bat, argi geratzen da Plants vs. Zombies edo alako jokuen mekanika bardinen jarratzen da bezala, ez? Orduen, arku beta hartute, kontu izango da, bari, ez da? Mugiko herrien apunteta, etxaiak akatzi, ez? Partidako txamai ezin izango da, orduen ez dugu inoz irabaziko. Kontu da, leketa puntu gezin irabaztie, gero juteko dendara, joku barroen dagoen dendara, eta arkutak ezi desberdinek desblokietako, ez, erosteko. Ba, adibidez, batzuk etxai mota konkretu bateri mingi zagongo dutxie, edo bombak jaurtitzen da bezena dauz, arku batzukaz mingi zagongo dugu eta harina dispareko dugu. Orduen, bueno, hor, joku simpli izen arren, badeko bere sarmatxu eta ordu txupare bat galtzeko moduko mekanika badeko zuentzet. Galderat, arkua eta zu kontrolatzen duzu, o automatikoki egiten ditu Tower Defenseetan bezala? Ez, zu kontrole bizuz, bai. Hori, atxamarragaz etxain gani klik sakatute, ba, bertara disparetan du. Hortuen, hori, zailtasun hori deko, ez da. Vale. Bai, alko zan izen automatikoa, izan. Batez be, saltok izen dendien kontu egaz, arku hobetzen juti eta berak mingiz hobetxia. Olako guzak ikusi dugu bai. Eta, bueno, azkeneko jokua, aipatu dugune, Coliseum Jump da, hau Androiderako. Segurenik laurtatik simpliena da, hemen egingo dugune da solairu batetik beste egoten joan, 3 errenkada, 3 hilara dauz solairu bakoitzien, eta egokiz aukeratu beharko dugu balik eta azkarren, ez? Atxamarragaz ikutute. Orduen, bueno, apur bete lasterketa moduko formatu deko, ez? Alik eta azkarren heltzen dena baira bazitzen dugu. Eta hori, ba, aipatu moduen, ez? Beste lau jokuen parera da, ba, simplia dela, proiektu txiki bide da, pertsona batekin nikoa. Baina laurek probeti merezi dugu, eta egiz izan, eskertzeko da gure bideo jokuen zerrenda eguneratu honetan jartzeko, ez? Kuriositatez, Ibai, dedikatzen da bideo-jokoak egitera, zanet, profesionalki horta dedikatzen da, edo denbora librean? Uste dut, ikasi bezala bideo-jokun garapena, edo Unity eta Unreal aipatzen deuz bere kurrikulumien, ez dakitz profesionalki badabilen lanien bideo-jokun munduen, baina bentsetik ikasi deu bideo-joku garatzen. Ba, ondo. Ba, txukun, beste hori, euneko barrera pasata. Ni neban komentatzea beste albiste bat, ez da honen ariraia, baina, bueno, nola hemen pixka lehenago onga komentatzen, ez? Alde batetik, irten dala beste gailu bat, ez? Oin estindeka eta switcharen, ez da egite, ez? Switcha beti egon da, baina ez etenio, eta azken aldian asko hitz egiten da, ez? Estindeka sartu danetik eta Logitechek etara daben aparato berria, ez? Alde batetik, ja, entzun ditugu gauza berri batzuk, horri buruz, hori komentatzea, eta beste alde batetik, bueno, garik ipini dabena Telegramian, ez? Gamerontxiko Telegramian, estadiari buruz. Nik ez da pizka lotuta doiala. Eta, bueno, esan hori komentatzea, alde batetik, irten dala Logiteken G-Cloud ero G-Gaming handheld izeneko, bueno, konsola portatil hori, eta Android batian oinarrituta dagola, egia da, azkenean saltze zebela aparatua oso potente bezala, batez ere OLED pantalla bat zeukalako, eta Full HD, 60 hertziotara, bai, dokena da kapazitate handia, ez? Baina gero ikusi duguna izan da, jode, 300 eurotan, eta Android bat sartzen baldin badutze, karo, erak esan da, bai, streaming bidez, jolastu zenke gauza pilo batera, ez, badukalako potentzia hori streamingatzeko, baina, karo, exigitzen dutzu nahia da, alde batetik egotia suskripzio batekin, eta beste alde batetik wifi potente bat izatea. Orduan, ez daukuzu abantaila horrek emango dutzuna switch batek autobus batian, ero karraio batian jolasteko, ero etxetik kanpo jolasteko, ez? Ero bentzatez modu honian, zeia Androideko zerbaitetara ibiliako zinean, ero benetan 5G sartzen danean ondo indarrian, igual gaitasun eukiko leuke hori mobitzeko,
bueno, igual hori izan leike, ez? Baina Ez dakit. hortarako mugikor bat erabili dezakezu. Hori guna esaten. Edo tablet bat, izan ere. Bai, hor egiten dozuna egiteko, izango zen bakarrik, pantaiaren kalitatea Hartzezu altuagoa edozeina- dalako, Bai, eta bai. jokako bia, baina azkenean pagatzen dozu 300 euro hortarako, ez? Mugikor bat eukinen etxako esteko zentzurik. Honek. Bai, nik uste Zer, sartu zala notizia oso, hau da, ez? Honek beste danak janbio itxu, eta benetan ere ustez oso errenka geratu da. Alde batetik, Zagutxu, eta gaine. Bai, esan. Ni bilitzen hau nire mugikorrien Cyberpunkera GeForceetik. Hori da. Eta hori, ez da esperientzi definitiboa ez olako zebez, baina ondo jolastu leke, bat ez beha ginti badekozun. Bai. Orduen, nik ez dut ikusten inor diru gazetan honetan, eskezetako, ez? Dekozu mugikor bat o tablet bat, eta listo, horrela zingo zu. Eta gainera, etxian erabiltzeko, pantalla batera lotu zinke, eta ja... Hori da, Nik GeForce definitibo. Now ez, baina probatu nuen zea, Microsoftena, Game Passakin batera datorrena. Xcloud, bai. Cloud. Xcloud, eta... Bueno, GeForce Now ordenaion probatuta daukat, eta hobeto dijoa, baina, bueno, beira, ez daukaten antzat ezer, ba ondo dago. Vale. Baina, esaten dut, Baina- mugikor bat eukita, edo tableta balima daukazu jada, baina, bueno, mugikorra zinek ez dauka. Tableta igual, ba... Ez, baina esaten dena da, 300 euro ontan gastatu, gehi mugikorra. Ez dutela ikusten Bai. ze publiko, edo ze target jartzen dioten produktu horrei. Ja. Bai. Baina, bueno, Bai, bere jakin. niri be oso zaila egite jatez, daren aukerekin hori aukeratzea. Bai. Ez dut ulertzen, ez da hit. Osea, zentxuk izadeko ez dakit, telebistera konekte aldan gaiuren bat edo apurret potentzik izadukitzeko eta streaming alizeteko. Ba, horre, gonzan Xbox bera, dabil hortan, ez? Bai, Olako gehiago zentxuk izadeko. Android TV-rako nahi du jartzea... Hori da. Bueno, Xcloud esan deuna, Game Passan... Horrek zentxu edeko, zangutxut horre, jentiek hori esko ban ikuste bentsat, baina... Bai. Baina Logitech, Logitech, ez dakit, izan leike. Ikusiko dugu. Eta gero, bueno, garik ipini dau, ez Telegramian hor, ez dakit, zedan, ez dakit, dan rumore bat, o zedan. Ez, nibeli honena da, hau ez, dala olako txuse bai insider ipini dau. oso famoso bat, sospetxu Vale. bat, orduen egiazko informazio dala esan alda. Vale. A ber, Baina insider bada baita, mundu guztiak genekion albiste bada. Bueno, ez data, Bai. baino. Bueno, ez, baina, ostra, ez dakit, karo, nibe honekin, ez lotzen doze, Logitech Angel honekin, esate zeben hori, estadiakin erabiltzeko, GeForce Nowkin erabiltzeko, eta, jode, justu esatetu ez, baina estadia atzera. Baina ez da. Eta gero, ze Esango gertatzen da, estadiako jokuak erosi dituen jende guzti horrekin. A ber, Ja, esango zutet. Merke betzen, Albistea Esan, letzen nahi naiz, albistea atera duen txet de Vergek, eta esaten du, estadia itxiko dutela urtarriak 13 o 18? Urtarriak 18, 2008ko urtarriak 18 itxengo dela, eta Googleek estadiako erabiltzaile guztiei hardwarea, software eta DLC-an dirua bueltatengo diotela. Esan du. Ah, bueno. Hori Bai, medio honen arabera. Gero ez dakigu guztizegia izango dan, o parte badaukan, Eiz bada ondo ikuste dut, baina eske, estadian arazo hori zen azkenien. Zeba ordoin ju bizuo, arpidetxie eta jokuek. Nik hori ez dut inoz ikusi. Bueno, GeForce Nowre horrela da, baina... Bai, diferentia GeForce da, Nowena ez? desberdina da, bai. GeForce Nowen zentzua zan, ordenagailu bat alkilatzea bezala. Hori. Eta gero inzebena izan zen kapau akordioa gaitxik enpresekin. Osea, baina berez, jolastu behar alzinioan joku guztietara GeForce Now. Talon da askotara jolastu aldozu, Osa, gauzi da, zuk Bai. zule estimerako, gogerako, donadalakora, zuk Hasieran, erabiltzaile lotzen bai. dozu, eta... Eta Hasieran praktikamente erose gauzetara jolastu zeikizun. Eta ero baki guztien daun atzean, Google. Olako proiektu Bai. guztia pila bat Bai. ateratzitu, eta ardietan utzi teintu. Eta batez ere olako gauza batekin, urrengorako, nire ustez gehiago kostako jako, ez, jendia erakartzea. Esan dut, jendeak oine konfiantza ipini da bena hontan, itxitzen dut. Hori da nagaz, bai, azkenien. Googleen proiektu lan handi danak itxi da bezenak, denakaz pasa garri, ja... Bai, mundu hau jarraitzen da benak argideki momenturen baten. Ez paikon arrakasta pilloa, itxingo da. Bai, baina hori, ez dala Google Wave bat, bez, dala gauza bat, jendeak igual, ordain da bena, eta esan da bat, dirua buelta, ikusiko dugu, baina, ostra. Entzaizu irutzen, ekonomiko kire oso gutxi inbertitu Googleek? Ez dakit, ezke...
Bai, ez da, oza, Bai. A enbien ber, mando GeForceen atara, da partetik besti, ulertu bai. Bai, mandoan hori zaketze. apostu hori egon zan. Cyberpunkekin eta batez ere. GeForceen partetik ulertu ezaketze, bueno, Nvidia oso aberatza da, enpresa, baina joder, Google da, osea, munduko 10 enpresa bueno, osea, 10, eske igual 5 enpresa aberatzen denen artean dago, orduan, Bai. eta merkatu oso zea da, nola esango nuke ba. Oso interesante da bideojokoena, beti izaten dugu, ekonomikoki izugarri errentagarria den industria bada, orduan. Ez Bueno, dakit. Bai. Ikusiko mundu dugu, guztiak- ez zela, bai. Mundu esan guztiak zen. itxingo zutela, Bai. ez gakien Baina ona zan, ikusiko nola egingo da ben itxiera hori urtarrian, orduan. Oraindik ez dakiten bueno, ari gala etzaten, orain dela denbora bat zurrumurro bat aitu nun, esaten zutela, Googleek berea estadia itxiko dula, baino plataforma eta teknologia saldu ingo diotela 3. enpresei, nahi badaute behaien lainoko zea jarri. Orduan, igual... Bueno, egiz izan, oza, esan gutxut PlayStationek honek aikai eta hori zigazen bere gunien, da gaur PlayStation Now deki horregaz. Egiz Cloudek bere bidetik jarratzen dugu. Ez dakit, ez? Gero handi askok badekie bebai, Electronic Artsek badeko bere... Bueno, ez, X Cloud barruen dago egiz, ez dakit badeko streaminge berez, baina esan gutxut handi askok ja badekie berez laino bidezko, dei bidezko streamingen zerbitzu. Nahiko aurreratuek, ze estadia niretzako bentze, problemana esan besti baino bie. Ez dakit. Niretzako nena momentuz GeForceena da, zalantzari parik. Eta xCloud behon doa, baina kostetxeako, azteko da denporatxo ebir da bela moto este batzutan. Baina GeForceena baki zer dan puta da. Zentzurik ez daukala, zuri kapatzea jolasak. Zuk ordenailu bat alkilatzen mazu, zeatik ezintzia ibili zure jolasen. Bueno, interesak eta akordioak eta... Bueno, bai, zentzurik ez dauka, baina bakit negozioan hori nahiko dutela, zeak ez? Zentzurik ez dauka, baina badauka, ez? Bai, odola txupatzea nahiko jotela horreire. Hori da. Eta... Bueno, azkenengo atalera pasa aurretik, PlayStationekaz zerikusizeko atala dela, nire albiste pare bat komenteneko nagazan harin. Ze geur jakin dugu PlayStation aldetik, Sackboy Epic Adventure helduko dela PC-ra, urri zen 27, 28 uste esan da bela gaur bertan, denengo filtrein da, gero ofizialak iragarri dabe. Nahiko joku itxeroso dela, apurtez ezaguna izen da, baina izan kritikek eta saliek oso balorazioak emontziaz, da holako plataforman aventura klasiko txuet, irudimenzioetan oso politxa. Eta horretaz aparte, Returnal, PlayStation Posteko esklusiboa, aspalditzik filtrezan horren bideako filtrezinoetan, Steamen bagertu da batzutan, gaur ikusi dugu bidizo bat, PC-ko bertxinoena, aukeran menuen ez, orduen hau laster ikusiko dugule pentsetakoa da. Oso ondo. Bai, nik hau fitxautan neukan. Izan zen PS bosterako bakarremetarikoa, ez? Hau eta bestia zela zen... Demon's Souls dago, bai. Eta Ratchet & Clank. Ratchet & Clankena. Ez, bueno, Demon's Souls azkenean remaster bada, ez? Remake da, eta oso naganera. Osa, grafikoki pasada da. Bai. Ez grafikoki bai, belo, basake... Mekanikoki eta ez da aldatzen. Hori da, pentsatzen nahan bakarrik grafikoki aldatu zebela. Bai. Osa, guztot jokue bera oinarrizek eta dana mantendutu, baina grafikoki da txikotxi bera barriztutu. Baina dana dago igual, ez? Ez da behar aldatu beste zer. Igual kontrolak eta purruete moldatu ez, baina bai. Oso ondo. Bale, nahi baduzuen analizira pasiko gara baina. Hori da. Analizia. Komikisteko superheroiek betidanik pasi zen dire bideojokuetatik, ez? Batman saldunik junek adibidez, NES-etik, Nintendo originaletik, gaur egungo kontsoletara ebili zen da, Arkham saga ezagunena bada ere, denetariko jokuek bideoz, ez? Batman ez aparte, izataldea, Iron Man, Hulk, Superman, eta beste hainbatek jaso dabe zeuren joku propizoak, ez? Hala eta guztiz superheroi baten rola hartzerak orduen, Spider-Man izen da zalantzarik barik, bideojoku garatzaileen zein jokalarien gustukoena. Eroiarak nidoak titulu benetan maitatu bideoz, ez? Sam Raimi filmetan oinarritutako Spider-Man bat eta bi,
maitzuran utza dire, hirugarrena ez horren beste, baina lehenengo bizeko oso jokuna dire. Gero Neversoften PlayStation bateko garaiko joku dekoguz, Lego figuretan oinarrituko abenturak oso ona dire, Peter Parkerren aldetik, gizen bat Marvelena dire, sorokorrien, baina Spider-Man zelan ez nagusi izaten da. Aran dabe, Marvelen unibertsio sinematikoaren edatxiegaz batera, arduradunek Marvelek eta Disneyek bideojokutara indar betien itzultzeko uni esala erabaki bien, ez? Orduen, PlayStation egaz batein bien, eta 2018 zen Marvel's Spider-Man argitratu bien PlayStation laurako. Insomnia Gamesen lana da, untxe bertan aipatu dugun Ratchet & Clanken sortzaile dire, eta PlayStation laurako argitratu arren, hostien remaster bertsinioa jaso deu PlayStation posterako eta PC-erako. Damian eta ni egunotan apurdu jolasten ibili gara, eta orduen hau hartzi erabaki dugu, ez? Ni praktikamente Steam Deckean hori bakarrik erabili dut, momentuz. Eta bai. Eta gainera, pixkat, komentatu dozuna, ez? Zelako nik ibilitzan eguan PlayStation biko Spider-Man baten, uste dut? Okeres baldin banago, existitun da, ez da? Bai. Bai, emulauta, Nik ez da, ene baneuki PlayStation bisa. Nik pasau jaten, esku artetik. Baina, amendiko da, egiteko txindekot. Bai, igual bateko, ez dakit, biku ero, sar bat. Eta, aldatu dala esan behar da, Bai, eta ez dakit, komentabe zinuan, zerbait, uste dut. Bai, nik bertzinotara PlayStation lauko bertzinora jolastu nebala kasualidades PlayStation naugaz, odei bidezko zerbitxoa aspaldi egin urte pare bat. Eta oso pasen eban, eta oin PC-en barriro nabil, ez? Steam Deckan zuk esan duzu moduen, nahiko ondo jolasten dela. Baterizek sufridu ditzen du, baina bestela oso ondo jolasten da. Sufridu, bukatu ditzen da, baina. Hori da. Bai, niri guztau jat pilo bat, hori, nola hasten dan, historia, ez dala betiko reboot hori. Hori, zu komentatu. Bai, ez dala, hasieratik benga tio ben, eta abez nola pikatzen dotzan, eta pum, ez. Ja, azten dala, zuzenian, praktikamente lehengo estena da, zu ja airian, Nueva Yorketik. Ja, sartzeza, eta lehengo gauza egiten dozuna da, airetik azteza, ez da azten beti, bez? Eta, hori da puntazo bat. Pia eskartzen da, bai, zalantzari parik. Zorren beste bider zikuzugu bai jokuetan, da bai filmetan, Peter Parkeren hasikeri, ez? Eskartzen dela PlayStation lauko bertzinoetan, baina, 8 urte dara matxala superbilau eri aurre egiten, ez? Orduen, ja berez, Spider-Man aditu bat dekogu, beste txaizek eta historizoa nahiko sakona dire, ez? Harremana dekoz, txarrakaz, beste pertsonaizekaz. Orduen, erritmoa nahiko bizkortzen da, asko eskartzen da. Ze, klaro, hau ez da, eurreko jokuetan pasatzen zan moduen filmitan oinartutu dagoela, hau bere unibertso baten dau, eta bere, ez da, loretsu edeko, azken batin hori pia eskartzen dela. Neiko konsistentia da, baina ez dakit ze puntutaraino pelikulekin eta, gauza batzutan ez da bat egingo, pentsatzen dut. Ze badare cameo batzuk, pertsonai batzunak esan dut, hau igual lehenagoko izan biazan, edo justo ezingo zan hola gertatu, ez? Olako, ez da egite. Azkenean da komikzetan pasan da moduen, ez? Spider-Manen mile bertxino dauz, eta bakotxak gauzak bere modure bizi dauz. Hemen ez da, betiko txarrak dauz, sokerra dekogu, Rino, ez? Spoilerren askorik sartu bari, ez dakitze putu, spoilerri guzu berbaitxeko 2018ko joku bateri buruz, baina... Bueno, ja... A ver, ikusten da, ez? Norman Osborn, Dr. Octavius... Hori da. Ja, nik uste dut hori da. Eta 2018ko joku bat, eta pertsonaia bizitza guztian, ez? Gurekin, eta bilauak bai. Bizitza guztian gurekin, orduan. Zuia badakizu ze gertatuko dan. Bai. Ez dakizuna da nola. Hori da ondo niretzako, betikoa ez? Badakigu bakotxan hazikeri ezelako dan, badakigu gero zertan bihurtuko dan. Baina guai dauena hori da, azken batien, eurek dekon harremana ikusten duzule harina, baina ja Spider-Man aditu bategaz, horren zain zauz, ia noiz bihurtuko diren txarrak, noiz pasiko da pasaider dana, eta horre nahiko gidoi politxeratu dabe. Baina, hori, gidoize garrantzitsua da, baina lan dabe jokue bera garrantzitsua da, ez? Eta esan behar da, hau dala mundu irekiko akzinozko abenturia, mundu irekize bera New York irize izango da, hau osorik esploratzeko Manhattan, bai, hori da. Eskalan, baina nahiko mapa handitze dela esan alda.
Eta zalantzari barik hau esploratzi da joku parterik onena, ze Spider-Man-egaz zintxilikatzen ibiltzi, bueltak abiltzi, da gozada bat. Osea, niri zalantzari barik gehizien guzti datena, eta ikusten da hori fintzen ibili dizela garatzaileek, ez? Ze Spider-Man 2, hori, Sam Raimi filmitako Spider-Man 2 horrek eukitzen man zintxilikatzeko hor mekanika honenak, eta gero patent eta gozan modu berezi batera, da hori ezin bien barriro berreskuratu, hor zaiz zelio egon ziren, eta ezin bien barriro lortu, ez, mekanika horrek itxi, Eta orduen insomniakekoak ibildire honetan sakontzen, lortzeko antzeko sentipen bat edo bardin izen barik. Eta pasaba da, ez? Oso gainera logika puntu handi bat dauka, ez? Ni goraten naiz sarrian zala, zu botate zinuan amarauna gora, eta igual goian etxeban esebe. Hori da, eta botate zinuan, eta zu aurrera, venga. Eta hemen bai, hori, eraikin altuago baldin badago gertu helikopteroa zerbait, engantxau zenke. Baina sartzen basa zentan parken, geizteza beraino, eta isa lurra jotzen dozu. Hori da. Ez da zeru baten jendea aurretik kasualidades, ez? Osa, bakarrik zuaitzetan egiten dozu, ez? Kolumpio ero hori txintxilikatze hori. Eta bai, benetan badauka bere teknika hartu jatzu, ez? Jakin behar dozu nondi joan, abiadura mantentzeko, eta... Egize asko laguntzen txule bai, ez? Igertzen da hor, ez da justo lurre ikutu aurretik etxen badazun apure flotetzen da, bela, da loko gusatxuek, ez? Da penie da, nik ustekaten ikusti txardo etxen badazun lurren kontra joko zela. Baina lan dabe, oza, fantazio hori ondoren. Guztiz indestructibilidad, ez? Bai. Bueno, nik gauza gutxiago dezateko, ze nahi superheroian jolasan zalea, beraz... Eta pelikula bez? Ez dara. Igual Batman ikusten dut, bueno, Joker gustatu zitziten pelikula, baina ez superheroia alako, baina bestela. Baina ez, komentatzen egin zuen, ikusirik iria Manhattan esan dezuten nola da onda. Jolas hau goratu zait, ez? Zean, Unreal Engine bostakin erakutsi zuten hiri horrekin, Matrixeko da inozu. Matrixeko demo hori atera zuten eta... ez dakit inori okurridu jakon. Osea, grafikoki... Baina badoz modak Matrixeko demo horregaz. Superman jarri zuten. Baina, karo, gauza da mod bat eitea eta ero horrekin ja jolas bat eitea. Eta, bueno, ezke, pentsatzetena, olako hiri batei bat tipan ondo geratzen zaiola Spider-Man, ez? Ze Batman... Bueno, karo, bai, a ber, esaten gainera, benetako Manhattan dalako, ez? Ia monumentu eta leku importante guztiak, ero gehienak badarela esango neuke. Bueno, eta grafiko piura dalako bai. Urrengo generazioko, esateko moan, urrengo generazioko jolas badau. Ez dakit nola egiten dagoen kudeaketa, baina azkenean hor dare kale guztiak eta benetan dago... Tarin soaz ganera, Bai. Bai, aldenik alde egiten dozu segituan. Bai. Eta tarin kargetan da bela, eta ondo... Hori, esaten dut. Eta gainera ondo ikusten da, ez? Bueno, gainera laguntzen da Steam-dekak, ez? Ez da oso potentia, baina pantalla txikiagoa izatean oso txukun ikusten da. Eta hori da, ez dela, karo, zoaz erakinen artetik, eta esango dugu erdi utxik dagoela. Baina horbiltzen bazaren lurrera, kotxe pila dau, pertsona pila kaletik, ez? Oso beteta, parkiak, manifestazio bat ikusten dozu, bai. Eta irudiak ikusten nahi gata, galdera iztean nahi zuet bi hoi, zezuek gehiago dakizut eta. Ikusten dena da, estilo, ez dakit nola adirazi, oso ondo, baina estilo batekoa dala, iria eta ero trajea oso desberdina ikusten dala. Dare traje asko. Dare traje pilo bat. Irudiatzu ikusten nahi eta badauka traje bastante brillantea dana, eta orduan, ez dakit. Igual traje berezioa dalako da, baina bestela, arraro gehatzen da, daun estilo artistikoakin iriakin, eta ero trajeak daukan estilo artistikoakin. Estilo artistikoa ez dena izan, eta zaila esatea. Tekstura motak edo desberdin ez zerbait ikusten da. Esko pridan da bela trajek, ez? Baina bai, nik uste dute traje berezi bat dara kasu horretan, ze jokuen pioa dauz, oza, ez da izan bat dauzen, baina berrogei bat errez, ez? Traje pioa dau desblokietako, batxetan komiki desberdinetakoak, edo filmitakoak. Bai, dago bat, dala tipo izango esan bezala manga bateko traje bat. Bai. Hori ikusi nuen. Eta hori bai, ikusten dozu,
fondoakin, eta esaten duzu, eske, hau da, Bai, marrazki horrelako bizidun bat, eta hau da, hiri Zelsadin, bat. bai, bai. Eta Eta etxeun beste horako gauza traje bat, badauzka. ez dakit hori izangoan, baino Igual dare komikia bezala 40 egiteko traje. zeiten duna. Frame ratea lepo gesten du. Ez, hori izan, honen jarraipenien Miles Moralesen, sartu bien Spider-Verseen traji. Oso ondo dagoela animeta, eta pasada da ganera holako Oso kuriosoa. onomatopeiak eta sartzen da bez, golpitan da holan, hori pasada da trajina. Amengoak be oso ondo dauz gehitzenak, Bueno, gehitzenak ez izanak, osea, ni batez bebiltzen naz filmitatik Far From Homekoa, holako gorriz eta baltzadana, pila guzti date. Baina, tekozu hor eskantze bat, komikizen sali bazaren, honegaz, osea... Bai, merezi dago ikustia bideoren bat, Spider-Man Remastered All Suites, o lako zehose, ze dauz aukera ikusteko danak. Eta Lander jetin jona, galdetu bian otzen gauza bat, komento zurnez Miles Morales jokua, nik ez da jolastu Miles Morales, hemen baia euneko berrogei daroiat, Eta esan behar notzun, karo, badare olako gino batzuk, ez? Esaten edo, lotuta dare jokuak, badakizu hori? Miles Morales da uste dinuzu? Bai. Bai, gidoia eta bai izango zen jarraipen bat, ez? Bai, jarraipena da Miles Morales, Osea, bi alko zan deitzu, baina ez da bi deitzen. Eta ikusten da, iruditan ikusten dugunez, imaginatzet izango ala mundu irekiko jolasa, ez? Hau da, lineala ez dela izango. Da PlayStationen betiko egituratxo izango dugu, ezta? Bueno, mundu irekizeken dute, baina oso gidoiek oso agindute, ez? Nora joan eta oso cinematiko dela izango dugu, ez? Bai, pixkat Assassin's Creeden formula, ez? Nire ustez. Bai, hori, ez da mapan deko zuzku zapila etxeko, hori, lehen esan dugu zen monumentok eta eraikinek, horri argazizik atoten azala ebili, eta gero datu basi deko zu. Spider-Manen galduteko motxila galduzuz berreskuratu, eta bertan olako figurak eta gozapila batzen dozuz. Gero aparte dauz kaleko lapurretak eta olakoak, horrek behar aldozuz gelditzu, eta bertan hori ez da borroka dauz, edo kotxiek aldozuz jarraitzu olako jazarpen batzu dauz minilloko moduen. Orduen, hori, ez da, eta gero dauz, aparte, misinio nagusizek izango zirenak, eta horrek bai pasetan dire leku itxizauetan, edo alda izen eraikin baten puntan da olakoak, ez? Eta momentu oso ikusgarri ze dauz, hortik zabaldute. Ikusi gendu zen, jokuko lehenengo trailerretan, ez? Horre helikoptero bateri jarraitxe eta hiri oso apurtzen da olakoak. Pasada da teknikoan, Dauka daneti pixkat, ez? Badauka pixka borroka teknikoagoa izan leikena, ez? Mekanikak erabili dosunak modu batera, baina gero badauka momentu oso cinematografikoak, Landerrek esaten da bena, dana dela pixka joan ikusten eta disfrutatzen. Bai, hori da. Neri gustau gat pila bat, zentzu hortan. Bai, lehen osan duzuna, ez? PlayStationen jolaz tipikoan niko pelikuleroak izaten diala. Bai, holantza. Baina, bueno, oso divertiarra izaten dia batzuk, Baina eskertzen dut, Ze gero baduka, nahi bozu zehose repetitiboa eta praktikatzia eta teknikoki hori, badaren misinio konkretuak, sekundaria pila bat, eta gero nagusietan badaukazu pixkatorrena, baina orokorrean oso harina hileik, ez? Pertsona bate disfrutatzeko pelikula baten bezala. Hori da, lasai jolaste joku da, deskonektetako, ardura handirik parik. Pasen gozu, ganera, teko zadibidez puzliek, ez? Eta barregarri zeda, ze puzle horrek aldozuz salteu besterik parik. Erre bat emoten duzu, eta aurrera jarraitze duzu, esperientzizia motetxu da dana, baina ez padakozun gogori puzliek etxeko, aukera hori motetxu, bai, eta jolastu da. Bai, hori nien eskonturatu. Bai, danatan, rollo, honek torrik dauzendak aktibetako, eta horrek aldozuz salteu, bai. Erre bateri emon da aurrera jarraitze zu. Osea, hori, ez baduzun buruek antxe gure, ez duzu kantxetan, listo, eurrera da, listo. Vale. Bueno, gaurko zuztet amaitu zaigula denbora. Bueno, datorren astian berriro egongo seguro badagola albiste pila bat. Seguro bai. Justo ematen dozku denbora, nire ustez zerbait esateko, así que posgaia, egongo Venga, mutia. Onde bili, ondo segidu. Ale. Agur. Bai. Txatu gualdi txarrasko jolasteko.